Ba, begira, soldatzera joetie ondino, pentizia, eta bat urte izango zen, esan ez. Eta zu, etxetik urtetie, soldatzera joen arren, zeuko zera, izan impacto positibo, etxetik urten da, lagunekin, pam, da hori izan bai. Baina gero soldatzan, orde gure ziureta danak ez, soldatzan batek laguntzeko lehinik eta ez, eta ia izan lehin Logroñera joan eta Logroñera joan niko bronkizatik eta fastidiote biken eta nire osabien nire lehenko zeina bat nobizue euken militar bat niko frikarro altikoa eskatu ia leku egoki baten posibilidan eta Logroñetan da uste dute hori lortu zala, uste dut. Dana da. Logroñera zen eta horreko komenta ez laguntza, alfin, eta batematek kapitan ero batematek zerbietan ero, ez? Cabo Furrien moduan. Zerbietan ez nire duten, neskiek eskola duten, eta bar. Eta, deituzten kapitan batek, eta quiere ser mi asistente, ziren. Eta, bale, zu, egin abezan, aztebete. Nik hartu nabenera, koño, droga. Soldatzara haueken kapitan bateri honek erreko egitete, esan zen, no quiero seguir, esan zen bai ezetza, sartu ninduen bazeneko zerak guardiak egiten eta horrek bai sufriu naben, baina horrek reazioa dekin naben, honetarako soldatzara. Hori da soldatzan hori izan, gero soldatzan bakitxu etxetik zelan dirue behantzestien egunero urtan gendun kuadrilla batek txikito bat egartzen horregion eta ezagutzen gendun zen beti eskatzen gendun sekuleran afaldu zedin kartelien, beti kalien, eta eskatzen gendun beti osagarren, erantzun da beti kaliek, hartzen eta erantzun dezien, ¿qué tienes para comer? Caños a saludir, bacalao, betiko. Soldatzie gero neko fast jondite, kapitena inekunaren asunto. Baina, gana barrez, lizentzita gorduen behar, azkeneko lizentzia nintzen. Gertatzu asko lehena. Zera, zerak egiten urten zanien maniobrak egiten. Urten naben, apuntu ninuen, eta sufri naben, nire katarro eta horrek ziren handik etorren izan maniobra gine, etxera asmenaz, atake batek mozten, eta honetzen izan zen, atinen ninduen medikorik, itxien, eta jori herrik, eta honik izan zen, gero jaztik hainbat urte baso nabezan zerak botik zerak hartzen bakunak urtero etxizte esan programa eta hoeta kasurti egin nabezanik asma egin. Gero, usatu nintzen ez
hogeita gazurti. Baina, soldatzako restuek nahiko tristiek